Bai, arratsalde on denori. Martxoaren azkeneko osoko bilkuraren osoko bilkurari hasiera emango diogu. Gai zerrendakin. Lehenengo puntua, 2017ko otsailaren 23an egindako bileren aktaren zirriborroa irakurri eta onartzea bidezko bada. Zeu? Ez dela onartzea. Ados? Bigarrena, lankidetza hitzarmena onartzeko proposamena Andoain, Errenteria, Hernani eta Pasaiako udalen jabetzako zenbait kinka deskegintzeko. Bai, gaur hemen hona ekartzen duguna da, esan dan bezala, lau herrien arteko hitzarmena, herentzia, bueno, Finiren herentzia jasotzen dugun lau herrien arteko hitzarmena, nun besten artean, fidatzen da Hernani herriari, kudeaketa prozesu osoa, bai ondarea dagokion, kudeaketa prozesu osoa, beraiei eskumenak eman, horretarako baita ere ehuneko 25eko, zatia Andoainek jasotzen du, sartzea inventario barruan, eta besten artean ere izendatzea Josetxo Maraña Andoaingo udaleko idazkaria, ordezkari hitzarmena aurreikusten den, aholkularitza batzordean parte hartzeko, batzorde horretan, tekniko juridikoa izango den batzorde horretan. Bozkatzera ez badago aipamenik edo parte hartzerik, bozkatzera jarriko gara. Aldekoak? Hirugarren puntua, haur eskola eta musika eskolako tasak 2017-2018 ikasturterako. Bai. Pixka bat aldu, ez? Bai, tasen proposamena, da, igoerarik, ez egitea, osea, dauden bezala mantentzea. Galardiko kasuan 276,31 euroko hileko kuota geatzen da, eta musika eskolako kasuan egin dugu, zehaztapen bat, eta da, kanpora ikastera joten dian gaietan, 40%eko laguntza jasotzen da, orduan laguntza hori 4 urtez, gehienez ere 4 urtez, ematearena. Horixe. Buenas tardes. Primero pedir disculpas por la voz, que no va a ayudar mucho, pero nosotros, como ya adelantamos en la Comisión de Economía, nos abstendremos un poco por coherencia con lo que ya hicimos en las tasas generales en octubre. Gracias. Besterik, bestela bozkatzera, aldekoak, abstentzioak, kontrakoak. Proposamena onartuta geratu da. Bildu, EAJ PNV, Irabazi eta atxikitu gabeko zinegotzia eta Ganemos, aldeko botoekin eta abstentzioa PSE abstentzioarekin. Hurrengoa, 2016ko fakturak onartzeko proposamena. Bai, 2016an, dagozkien lau faktura, partidari gabe zeoztenak, geratu ziren eta 2017ra, pasatzen dira eta beraz, onartu egin behar dira bai fakturak eta bai ordainketa, 2017an sartzeko. Lau faktura horiek guztira 9.645 euroko dira, 7.550 dagokion Nortrafik, lanarengatik, semaforoen instalazio batzuta Karrikan, 721 euro eta 1.172 euro dira, Artola tailerrana, Hau da, barandillak eta egindako lanak eta zeak, konponketa batzu, eta 210, zea, dagokio, akcesos eta presentzia, enpresari, eta baita ere takillak eta, Zarautzako takila batzuk konponketagatik. Besterik gabe. Aldekoak. Aho batez onartuta geratu da. Bosgarrena, 2017ko martxoaren 10ean EH Bildu udal taldeak aurkeztutako mozioa. Bai, ni hasi baino lehen eta mozioa irakurri baino lehen, badakit berandu gabiltzala eta goizean ere hala aipatu dizuet, baina, eskatuko nuke mozioa bertan bera uztea, mahai gainean uztea, hurrengo plenorako. Zergaitik? Iruditzen zaigulako mozio hau onartuz, egin behar batzuk eta bete behar batzuk eta, hartzen ditugula, konpromisu batzuk hartzen ditugu. Eta, claro, horiek aurrea eman ahal izateko iruditzen zaigu teknikarien iritzia behar beharrezkoa dala. Orduan, eskatuko genuke mahai gainean uztea mozioa, gizarte zerbitzutatik pasa eta hurrengo plenora ekartzea. Ez daukagu inolako arazorik mozioarekin, bakarrik, pasa behar dula, iruditzen zaigu pasa behar dula batzorde batetik. Besterik ez. Bale. Bueno, iritziz, aldatuta, onartuko dugu, erretiratzea. Egia da, ez gaudela guztiz ados, planteatutako epeengatik, martxoak 10etikan, erregistratuta zegoenez eta bozeramaile batzordean izan genunez, baina egia da, ados gaudela prozedurarekin. Berez ez da derrigorrezkoa, zen uste dute atxikimendu badala eta azkenean, erabaki politiko bada, baina ados gaude eta espero dezagun gainera guk honela eginda etorkizunean ere, bestelako mozioekin eta proposamenekin ere, bide berera, jorratzea. Eskerrik asko. No, beraz, ez da bozkatu behar, erretiratzen dugu eta kito. Da, hori da, se retira del orden del día. Edo mahai gainean uztea, edo Baina bozkatu egingo bozkatzen dugu. da, bai. Aldeko botoak? Kontrakoak? Abstentzioak? Bai, proposamena onartu geratu da, eguneko gai zerrendatik kanpo uztea, eta aldeko botoak, Bildu, EAJ PNV, PSOE eta abstentzioa, Ganemos, Irabazi eta atxikitu gabeko zinegozia. Hurrengoa, 2017ko martxoaren 16an Irabazi udal taldeak aurkeztutako mozioa. Bien, se acerca un nuevo 14 de abril, Día de la Constitución de la Segunda República en 1931. Por ello, el Grupo Municipal Irabazi Ganar Andoain eleva al Pleno Municipal de Andoain la siguiente moción. Motivos. El golpe militar fascista de 1936 contra la Segunda República acabó con las esperanzas del pueblo en desarrollar un modelo de Estado garante de mayor democracia y mejor marco de convivencia plural y participativa entre los pueblos del Estado. Los y las republicanas comprometidas con los ideales de justicia, libertad, igualdad y fraternidad, herederos del legado social, cultural y emancipador de la Segunda República, rechazamos la manera en que la actual Constitución impone a la ciudadanía una monarquía que es heredera directa de la dictadura franquista. Y, por tanto, no aceptamos que se niegue al pueblo la posibilidad de elegir la forma de Estado que mejor considere. A su vez, hacemos un llamamiento a defender y recuperar la memoria de los y las luchadoras asesinadas, perseguidas y damnificadas por las barbaries de la dictadura franquista contra el pueblo. Asimismo, también exigimos que se dote y aplique efectivamente la Ley de Memoria Histórica, que se exhume y se entregue a sus familias los cuerpos de los miles de desaparecidos y desaparecidas que quedan en las cunetas. Es una vergüenza que después de Camboya sea el Estado español donde quedan más desaparecidos. Que se retire de las calles, plazas, etcétera, cualquier elemento que se refiera a los 40 negros años de dictadura, así como acabar de una vez por todas con el mausoleo de Franco en el Valle de los Caídos. Para ello es necesario poner fin a la impunidad del franquismo, derogar la ley de amnistía, declarar nulas las sentencias de los consejos de guerra ilegales y tribunales franquistas relacionados con delitos políticos y cumplir de inmediato los acuerdos y resoluciones internacionales relacionados con la persecución de los crímenes franquistas y el resarcimiento a los y las afectadas por ellos. Acuerdos. El Ayuntamiento de Andoain condena el golpe militar fascista de 18 de julio de 1936 contra el gobierno legítimo de la Segunda República. 2. El Ayuntamiento reconoce el derecho de los pueblos a elegir democráticamente el modelo de Estado que prefieran. 3. El Ayuntamiento de Andoain, en reconocimiento a los hombres y mujeres que dieron su libertad y su vida por defender los valores republicanos, hará ondear la bandera republicana en el balcón consistorial el próximo 14 de abril. Y 4. Dar traslado del presente acuerdo a los ayuntamientos, al Gobierno vasco, al Gobierno del Estado, así como a todos los medios de comunicación. Bueno, jakina dan bezala, egun bat egingo dugu mozio honen puntuekin. Jakina dan bezala, esatetik iaz ere eztabaida bere izan genuen, eta baiezko eman genuen. Bai laburrean gure ez gera sartu mozioaren negoziazioan, eta ulertzen dugulako Irabaziren testuak bere parametrotan egina dagola. Guri bai aldiz iruditzen zaigu frankismoaz hitz egitea, askotan iraganaz hitz egitea dela, esaten diguten aurrean, ez gaudela ados, frankismoaz hitz egitea gaur gaurkoz, herri honetan ditugun arazo askotaz hitz egitea da. Azken finean, frankismoak herri honetan, eta herri honetan esaten ari naiz Euskal Herrian utzi dituen ondorioak oso sakonak direlako, bai maila kulturalean, euskerari dagokionez, elkarbizitzan, eta abar, eta abar, ez. Orduan, gu bai, hiru aipamen egin nahiko genituzke, bertan plantatzen diren puntuekin. Batetik, gure ustez memoria historikoaren berreskurapenaz hitz egiten dugunean, oraindik desagertuak, bilatzen ari den herri bat gara, eta uste dut hori nahiko esanguratsua dela, bizi izan duguna herri honetan, eta ondoren, trantsizioa ditu zen, farsa horren, benetazko ondorioak, zeintzuk diren, eta, zentzu horretan herri elkarteak eta herri mugimenduak egiten ari diren lana azpimarratu nahiko genuke, beste behin, demostratzen ari delako, herria antolaturik gauza handiak egin daitezkeela, eta ziur gaudelako herri mugimenduaren lanagatik izan ez balitz, beste egoera batean egongo ginatekeela une honetan, ez? Eta beraz uste dugu hemendik ere, bidezkoa dala, hauen lana, azpimarratzea. Bigarrenik, mozioaren hirugarren puntuarekin, bai, ez dugu zalantzan jartzen, estatu kolpearen eta faxisten, helburua errepublika suntsitzea zala eta beste proiektu politiko bate inposatzea zala, baina ez dugu ahaztu behar, bai errepublikazaleak eta baita abertzaleak eta baita ere antifaxistak edo, borrokatu zirela, faxisten kontra, ez? Eta zilegi da une honetan ere denak, gogoan izatea, ez? Azkenean, bandera ezberdinak edo inkluso inongo banderaren pean, borrokatu ziren, herritarrak, zeudelako, borroka hartan, ez? Eta hirugarrenik eta azkenik, guretzat, bigarren puntuarekin, poztu garelako, puntu hori bertan ikusteaz, erabakitze eskubidea zalantzarik gabe, eskubidea dugu, eta uste dute munduko herri eta nazio guztien eskubidea dela beraien, etorkizunaz edo beraien, burujabetzaz erabakitzea, eta gure ustez hori praktikan jartzeko momentu iritsi dela, ez. Bestetik, eta hau da, gure iritzi politikoa, bai azpimarratu nahiko genuke, balore errepublikarrak eta errepublika sortzeko, dagoen gogoa eta dauden aukerak, une honetan Euskal Herrian badaudela, ez? Espainian, uste dugu nahiko argi gelditzen dela ez dala posible aldaketa politiko bat, dena lotuta eta ondo lotuta utzi zutenek horrela utzi zutelako, eta beraz, une honetan balore errepublikarrak defendatzea gure ustez independentismoa defendatzea dela, ez? Beraz, nazionalismoetatik haratago edo eztabaida identitarioetatik haratago, uste du gure herritarrek merezi dutela estatu hobeago batean bizitzea eta estatu demokratiko batean bizitzea, ez? Horregatikan uste dugu badaudela nahiko aukera eta daudela nahiko baldintza politiko une honetan, Euskal Herri Republika bat, Euskal Herri Republika independiente bat sortzeko moduan, ez? Bueno, por nuestra parte, es verdad que la parte expositiva no se vota, pero sí queremos decir que, los socialistas no estamos para nada de acuerdo con algunas de las afirmaciones que se hacen en esta parte expositiva, como frases como la actual Constitución impone a la ciudadanía una monarquía o que se niega al pueblo la posibilidad de elegir la forma de Estado que mejor se considere. Tenemos claro que la elección de esta Constitución y de cómo se hizo todo el proceso se sometió a votación por todos los españoles y que en consecuencia se votó al respecto. Pero como es una parte expositiva y ahí no vamos a entrar porque no son puntos de acuerdo, no vamos a profundizar un poco más allí. Con respecto a los acuerdos, decir que, una vez más, condenamos el golpe militar fascista, o sea que en ese sentido estaríamos de acuerdo, pero en nuestra opinión, en la Constitución española que está sometida a referéndum, sí elegimos todos y todas el modelo de Estado que queríamos, con lo cual no entendemos tanto el reconocer el derecho de los pueblos a elegir democráticamente el modelo de Estado. Pero como al final entendemos que el fin último de la moción, y con eso sí que estaríamos de acuerdo, pues nos vamos a abstener. Gracias. Bai, arratsalde on. Ni ez naiz gehiegi luzatuko, ze egia esan urtero mozio berdina etortzen da udaletxe hontara. Eta egia da udaletxe honek urte asko daramatzala 36ko altxamendu militarra salatzen. Gu berriz, eta iaz berdina esan nuen, EAJ gehiengo zala, 1931an Euskal Errepublikaren aldeko akordioa aho batez onartua izatea lortu genuen Andoainen. Eta urte asko daramatzagu gure abertzaletasuna zutabe dugula eta herri honen autonomia eta herri honen autonomia aldarrikatuz Euskal Errepublika lehenetsi eta bertako memoria historikoa osatu nahian. Hau da EAJak urtez urte transmititu duena eta beraz, mozio hontan, aldarrikatzen diren bandera eta errepublika ez ditugu gureak ez sentitzen, ez onartzen. Orduan, aurka bozkatuko dugu. Por hacer un breve apunto a lo que se ha comentado. En primer lugar, no entendemos o no tenemos la filosofía de entender la vinculación del independentismo con la República. Creemos que cronológicamente debe de hacerse de otra manera, pero esto es lógicamente una cuestión de criterios políticos. Por lo tanto, en cualquier caso, agradezco que se vaya a votar a favor de la moción, que entendemos en cualquier caso que es importante para todos y para ratificar esa memoria que tanta falta nos hace, ¿no? En cuanto al tema de la votación del Estado que queremos, yo en ningún momento recuerdo que haya habido la posibilidad o la opción de votar una monarquía o una república en su momento. No se dio ese debate y creo que era el debate lógico que nos traía los acontecimientos hasta entonces, ¿no? El derrocamiento de la Segunda República como un Estado válido y democrático y libremente elegido, al fin de la dictadura, ese debate creo que era algo que se tenía que haber dado y no se dio. Y luego, por último, pues, comentar y recordar que a pesar de las palabras del PNV ante la condena del golpe, ni el año pasado ni este año voy a escuchar y a ver cómo el PNV condena el golpe de Estado fascista. El año pasado se votó por puntos, creo que era más fácil. Hoy parece que no, nadie ha pedido que se vote por puntos, con lo cual mencionar simplemente que me falta eso, ¿no? Oír ese reconocimiento y esa condena. Más allá de eso, no esperaba tampoco que se posicionaran en ninguno de los otros puntos, y entiendo además sus posiciones, ¿no? Pero simple hecho de no condenar el golpe de Estado fascista me asombra. Gracias. Olga, bai. Ganemos Andoain Irabazi va a votar a favor de la moción que presenta el compañero Jorge, porque estamos de acuerdo en la parte expositiva y en todos los acuerdos, y esperamos verdaderamente que algún día todas las personas que están en las cunetas, tuvieran los ideales que tuvieran, pero que lucharon por la democracia y contra el fascismo, puedan ser enterradas dignamente por sus familias. Gracias. Bai, María José, eskatu duzu hitza. Ez, bakarrik Jorgeri adierazi historikoki EAJ udalbatza honen partaide eta kidea izan dela, eta urte pilo batez luzaroan, 36ko altxamendua salatu dala hemendik. Besterik ez. Eta nere hitzetan hori aipatu dut ere bai. Bueno, y por nuestra parte, ya que se ha citado un poco el referéndum y lo que se votó en su momento, y creo que de vez en cuando es bueno hacer un poco memoria, los resultados que se obtuvieron en Euskadi, la provincia de Álava, de los 101.329 votos válidos, 73.409, es decir, el 72,4% votó a favor. En la provincia de Guipúzcoa, de los 216.501 votos válidos, 139.777 votaron a favor, lo cual significa un 64,6%. Y en Vizcaya, de los 364.382 votos, 266.019 votaron a favor, lo cual implica un 73%. En cuanto a las posiciones políticas, tanto en el Senado como en el Congreso de los Diputados, el texto fue aprobado con los votos de UCD, el PSOE, AP, aunque solo 8 de sus diputados votaron a favor, pues 5 votaron en contra y otros 3 abstuvieron, el PDPC, UDC, DCC, PCE, que junto a ORT, PTE, estos dos en una decisión de última hora, y el PC, entre otros, pidieron el voto favorable en el referéndum, que además entiendo que por las siglas pues pertenece usted a uno de estos partidos. Gracias. Digo, sí, está claro que no voy a discrepar, los datos son los datos. Yo lo que manifiesto es que se tenía que haber planteado las cosas de otra manera y había un referéndum más lógico que plantear, ¿no? Ahí, bueno, pues había que elegir entre una cosa o la misma. Bueno, besterik ez badago, beste interbentziorik ez badago, bozkatzera pasako gara, aldekoak, kontrakoak, abstentzioak. Mozioa onartu geratu da. Aldeko botoak, Irabazi, Bildu, Ganemos, atxikitu gabeko zinegotzia, kontrakoak, Eusko Alderdi Jeltzalea, PNV eta abstentzioa P S E koak. Hurrengoa, 2017ko martxoaren 20an PSE udal taldeak aurkeztutako mozioa. Barkatu. Aurreko mozioakin egin dugun bezala, Bilduren mozioakin egin dugun bezala, berriro errepikatuko naiz, badakit berandu ibili garela eta guzti hori, baina iruditzen zaigu mozio honekin arazo berdina dagoela, prozedura mantendu egin beharko litzatekeela pentsatzen dugu, batzordetik pasa beharko lukeela eta ondoren plenora ekarri. Ados gaude mozioarekin, ez daukagu inolako arazorik, baina eskatzen dugu hori batzorde batetik pasatzea eta datorren hileko plenora ekartzea mozioa. Besterik ez. Bueno, nosotros por nuestra parte nos pasa un poco lo mismo que comentaba el portavoz de Bildu. Creemos que ha habido tiempo suficiente para poder plantear las dudas que tenían respecto a la moción. Ha habido tiempo para debatirlo, incluso ha habido una comisión de servicios sociales en el medio, ha estado la Junta de Portavoces, o sea que en principio nosotros sí nos gustaría mantenerla en el pleno de hoy, que se pudiera exponer, porque además nuestra moción es verdad que está muy ligada a los servicios sociales, pero transversalmente, por lo que se pide en ella, entendemos también que podría entrar en otras comisiones, con lo cual pues seríamos partidarios de mantenerla. Entonces, entiendo que no hay que votarla, porque si nosotros la mantenemos, hori da. Orduan, bueno, irakurriko dut. Bai, ez da bozkatu behar, beraiek aurkeztu dutelako. Al Pleno del Ayuntamiento de Andoain. Solicitamos la adhesión al proyecto Euskadi Lagunkoia con los objetivos de generar procesos de participación comunitaria, facilitar la introducción de cambios en las diferentes áreas competenciales del municipio a fin de mejorar la calidad de vida de sus ciudadanos y ciudadanas, aprovechar el potencial que representan las personas mayores en la vida ciudadana como generadores de bienestar y generar una red de iniciativas de amigabilidad en Euskadi. Siguiendo la metodología de trabajo y el ciclo de 4 fases establecido por la OMS, planificación, implementación, evaluación y mejora continua. Bai. Bueno, nik pentsatzen bozketara jarri behar duzula mozioa, bakarrik azaldu gu mozioan abstenitu ingo geala, ados gaude mozioarekin, bakarrik iruditzen zaigu, prozedura beste bat izango dela, nahiz eta berandu eskatu. Besterik, beste interbentzio hori, beste bozkatzera jarriko dugu. Aldekoak, abstentzioak, kontrakorik ez dago. Eta kontrakoak. Aldeko botoak, Irabazi, Bildu, PSE, Ganemos eta atxikitu gabeko zinegoziarena, eta abstentzioa Eusko Alderdi Jeltzalekoa. Hurrengoa, alkatetzaren ebazpenen berri ematea. Bederatzigarrena, zinegotzi aldunen ebazpenen berri ematea. Ui, barkatu. Bai, bueno, guk proposatu nahiko genuke, oan, berdintasun sailaren sorrera puntu gisa sartzea gaurko gai zerrendan. Dagokion batzordetik ere pasata dago, diktaminatuta dago, eta hori da guk, gobernu taldeak, proposatu nahi duguna. Ah, urgentzia. Bai, presazko puntua dalako, eta lehenbizi onartu behar da, sartzea, bai. Ba, aldekoak, bueno, orain, eztabaida behin onartuta, eztabaidara pasako dugu, nahi izan ezkeo edo behintzat hitza. Berdintasun saila osatzearekin batea, urtarrilean berdintasun teknikariaren kontratazioa egin zan, eta behin eta berriz jarri dugu mahai gainean, berdintasun batzorde horren, beharra, gizon eta emakumeen, arteko berdintasun, batokiko politika horiek, garatzeko, bultzatzeko eta eztabaidatzeko marko horren beharra daukagulako, ez? Eta, hori da, bozkatu edo, proposatzen duguna, behintzat batzorde horren, osaketa egitea. Interbentzio hori, parte hartzerik edo bestela bozkatzera jarriko dugu. Bale, ba, aldekoak. Proposamena aho batez onartuta geratu da. Hamaikagarrena, galderak, eskaerak eta proposamenak. Galderak, ez? Bueno, herritarrak. Bueno, ba, besterik gabe, eskerrik asko eta gogoratu, guain korrikaren jaia aurkezpena ere Zumea plazan dugula, eta ber, pote petoa, garaiz hartzeko badaukagu denbora. Hurren arte.